Kaixo, Igo naiz, Saroriko monitorea, eta gaurkoan ingo dugu pilateseko saioa, bai? Hasie berrintza zuzendua, eta ez dugu materialik erabiliko. Beti bezala ingo dugu hasieran berroketa txiki bat, gero atal nagusian postura ezberdinetan hainbat ariketa ingo ditugu, eta bukatzeko erlajazioa, bai? Orduan, gorputza jungo gora pixkanaka berotzen, atal bakoitza, bai? Horretu geranka flexionatzen, oinak errien parean, bizkarra zuzen, txorbalak atzera eraman, bularra berriz aurrera. Azten gara kontrolatzen arnasketa beti sudoretik hartuta, saietxak irikitzen guazen bitartean, sabela puztu gabe, eta ezin dugun gehiago iriki, arnasa botatzen, izten guaz, saietxak, eta askatzen notikan, poliki da gauna ere guztia. Jarraitu berdin, hartu berriro sudoretikan, eta hasi gotzen esku bat, hasi nahi zutenekin. Ezin zutenean gehiago urbildu eskua zapaira, hasi geisten, hautikan askatuta. Poliki. Bestalde berdina. Eta hirugarrenean bihar batera. Entendu bizkarra zutzen, jarraitzen dugu berdin hasi batekin, ez zutenekin. Eskua gotzen zuten bakoitzen, kontu zen, belarri eta sorbalen artean utzi tarte txiki bat. Sorbalek gabe. Mantendu pixkatu urruti. Hiru gehiago. Presio gabe. Kontrolatzen kasuetan besoaren mugimendua. Goraka bereka, biedura berdina. Urrengo aldean, biak batera, igo eta mantendu eskua goian. Arnasa botatzean, jetxibarrean, eraman alde batera. Onketu piso ezkarra, arnas hartzen, zuzen du. Besta aldera berdina. Bai, eskua mantendu momentu bat ez erdien eta jetxea praktikan. Ulasetzen eskua besoak, sorbalak. Arrasketa kasuetan zuen gauz. Egin biribilak sorbalekin aurreraka edo atzeraka. Hasi norabide batean, minaka banakan ez zuten bezala, eta gero bestaldera ere. Ulasetzen pixkanaka sorbalak, eta zabaldu pixka gehiago hankak, sentaiak egin alizateko. Hankak pixka tolestuta, hartu arranzela zait, hasieran zatika. Arnasa botatzean juten gara eskuak zabaltzen, bai. Eskuak sorbalen paraino egota, eta gero, flexionatzen hankak. Hartu arranzela zait, hankak luzatzen dira guztiz, eta azkenik itxi besoak. Hasieran zatika, eta gero, zute kontrolatzean, dena batean mugutuko zute. Mantendu bizkarra zuzen, atre ipurdia, beldurri gabe kanporaka, bi gehiago, etxi ipurdia, belaren paraino, bale? Eta bukatzerakoa mantendu, azkeneko alia mantendu eskuak sobraren parean, baina hankak itxi. Begira da paretara lehiora, erdira, bai, eta arnasa botatzean, azten gara, bizkarra biratzen, buruaren mugitzen, alde batera, aldugun arte. Ezin duguna gehiago, erdireka. Poliki, bakarriko ikatela mugitzen, eta juten gara txandak atzen. Zaitu garri alik eta gutxi mugitzen bere tokitikan. Hau gabe, bai? Bakarriko ikatela, burua, eskuak, besoak, bizkarra bularra. Beste gehiago. Orduan, urregalian, hartu arranzela zai, botatzean, mugara eskuak urbiltzen bularren parean, eta arranz hartzerakoan, eskuak urruntzen bat abazen. Lehenengo alien urkidugu bizkarra zuzen, begarrenean, C moduan, makurtu burua biribildu bizkarra, eta hankak flexionatu, arnasa hartzerakoan, hankak luzatzen, bizkarra zuzentzen. Bai? Eta bixen, ipurdiari kanpoenaka, Bio. Azkenikoa. Vale, itxi besoak, poliki. Ingo dugu oreka pixka bat. Hankak flexionatu lasai, ezkarrako adibidez, eta juten gara eskubiko eskua urbiltzen
belaunera, bai? Hartu arrasela sai, eta botatzean, guten gara besoa irikitzen berrio, esku hori sorbalen paraino ipinita, eta kontrako hanka irikitzen. Berriro berdina. Kontatzen da oso aldiz, gutxu bera, gozatzen bat zezu dena batean mugitzea, ziretikan, lehenengo mugitzen besoa adibidez, eta gero kontrako hanka. Arrasatzen urbildu, botatzen urrundu. Bukatzean, jetxi hanka lurrera, eta botetzate kolokatzen bestaldera. Beste hankak proiektutak azuten lurrean, pixka bat tolestuta, bai? Urbildu, zurretik hartuta, eta arnasa botatzen, urrundu. Poliki mugitu, eta horiek azkaltzeko fikatzen zate paretako edo lehioko puntu batean. Aurreko aldean, lau alizin bat zute, horregotan, beste hain bai. Bukatzerakoan, oin lurra eraman, lasaitu eskuak hankak, eta urrengo egin dugu rolan eta rolak. Berak hasten gara bai. Prestatenean, hartu arrasela sai, eta botatzean, makurtu gura biribildu bizkarra, eskuak oinetara hurbiltzen joan, eta pixkatik hori kanporak hankak flexionatuta, lumbarra babesteko, eta zintzuten lehia jetxi, geldiune txiki bat egin, arrasatzeko. Arrasa botatzen berriro kasuntan goraka, bizkarra biribildu, kontu handi zaltxaburu ez mareatzeko, eta bukatzen dugu bizkarra zuzenekin, bularra aurrera, sorbalak antzera. Berriro berdina, mugimendu eskatu gotikan, guten gara poliki berraka, geldirik gaudenen horbeian edo, bukatzeakoan rolapekin, hartzen dugu arrasa lasai, bai? Beste bagai azkenekoak, asuntan roll down bukatzean, hortxe behien gatuko gara, hankak luzatzeko. Bai? Guten gara, bi hankak luzatzen batera, bi aldiz, bale? Arrasela sai, eta guantatu egiten gora gehien. Hankak luze mantentzen zute bitartean, nabaritu behar zute tensio piskal bikinietan edo izkiotik berdean. Zerra entzeko aldea. Baina, tensio gehiagin nabaritu gabe. Hartu behar zuten airea, lasaitu hankak, tolestu bedaunak, eta igu beste saiakera bat saietu, pizka gehiago irauten, bai? Zemale bat zute eskuekin apoiatu lurra, lasai, bestela airea mantendu. Bukatzerakoan, tolestu belanak, hartu arras lasai, eta botatzean, ungora, rolak burutzen. Igo burua kontu handiz, eskuak urruntzen eta lurretikan, biribildu bizkarra zuzen mantendu arte. Sorbalak atzerana, bularra aurrera, eta hartu arras lasai. Hasiko gara, etzan da buruz gora, bai? Zertzen gara, eta hasiko gara besoekin, etzan da buruz gora, bai, apoiatuta ondo lurrean bizkarra eskapulak eta burua, hartu arras lasai, botatzean, esku bat igotzen, arran sartzen jaitsi. Bestaldera berdina, eta hirugarrenan bia batea. Eskapulak onklatuak lurretik gaina altxagabe, Berriro berdina, hori bai esku egotzen zute bakoitzean, eraman beraka bizkarra, lumbarretan dago nutxuna tapatzeko. Eskuak ez den berriz, utzi sabelago gortzeari. Igotzen da gaizten abiadura berdinen, gutxuna bera. Eta bukatzerakoan, mantendu eskuak goian, bai? Ordu, elkartuko ditugu hankak, goin bat besterekin, belon bat besterekin. Baina, mantenduko ditugu oinak pegatuta, momentu guztian zehar, eta jongo gara belaunak urruntzen, bai? Hasieran bakarrik mugituta bat. Botea zabaltzen, arnasa botatzen bitaten, hartzerakoan berriz, junisten. Bestaldera errepikatzen dugu, Irik aldo zuten egin, aldakak uste dizun arte, eta hirugarrenean, bi hilabete. Berri berdina, hasi batekin ez zutenekin,
Hiru jo, edo zein ariketarekin mina edo karga gehiagin nahitzen mazute, gelditu eta zen hartu, Eta bukatzerakoan elkartu hankak. Mantendu hankak pegatuta, baina gelditik. Pongo gara, eskapulak o monplatua lurretikan altxatzen. Hasi alde batekin, beso hori gehiago luzatuta, eta esku horbiluta pixka gehiago zapera. Arresatzen berriz filesin dut pixka besoa, eraman beraka monplatua. Bestalera berdina, hiru horrenean dia batea. Altxatzen dugu bakoitzan monplatoa, mantendu gogo sabela. Eskuekin zapai ikutu nagazien dute bezala. Hiru jo eta mantendu tarte txiki bat, belarri eta sorbalen artean. Urre modan, pungo bera, azkeneko biarreketak elkartzen. Batera egiten, bai? Orduan, kontrakoa. Adibidez, eskubiko eskapula altxatzen baren badez, arrasa botatzen duen bitartean, joten ez ere, ezkerreko hanka irekitzen. Arrasatzen berriz, itxianka eta homoplatoa kontrakoa behera. Gero ezkerreko homoplatoa eskuineko hankarekin batea, mugitu. Hirugarrenean, bi homoplatoa gora eta hankak iriki. Arrasatzen berriz, homoplatoa behera, hankak itxi. Bale batzutetu den bat, balaiko jun mugitzen, altxatzen ari bidez eskapula, eta gero irikitzen kontrako hanka. Arrasatzen, behera eta itxi. Bestalera berdina. Pentsatu barzute pixka, bale? Batez ere lehenengo bi alietan. Hiru, jo, kontrolatzerakoan, bi atalak, koordinazioa lortzean, bajo gozate gerago dena bateran mugitzen, baina ziratikan zatika. Bale, mantendu eskuak goian, baina hanka pixka gero separatu. Haitxe bara batzute momentu batean jaitxe lasai, bale? Esplikatzen duan bitartean. Horren urremaldean, hartu arrasa zain modu zubia. Prezetenen arrasa botatzen, azten gara pelbisa mugitzen, gogortzen zabela, bizkarra soldako jatzen lurrean, eta altxatzen garria, baita bizkarra piskat ere. Hor goian hartu arrasa zain, eta arrasa botatzen beraka. Poliki. Erego bizkarra, hor urtia baramana eta azkeri garria. Hartu arrasa lasai, eta arrasa botatzen berri errepikatuko dugu. Saitu, isa gora batzen jarria eta aguantatzen ariketan bora gehien. Jai guztia guztu arte. Hartu arrasa lasai, eta arrasa botatzen beraka. Errepikatuko dugu beste behin, maikazu honetan mantentuko dugu airean gerria esku egin batera. Oearte eskuak ditugu geldirik, besoak luze, basiko gora, arnasa botatzen duen bitartean, esku bat eramaten beraka, sartzen gerrian azkritikan. Arrasatzen berriz, agatzeatzen eta gora geratzen. Bestaldera bat. Otera txandakatzen eskuak, bai? Saitu, eskuakin lurrak zikutzen. Sartzerakoan hartzerakoan bota hautikan, eta hartzerakoan suduretekan, bai? Bide jo. Bale. Hartu arnasa lasai eta botatzean, gaitxiskua beraka, garria bizkarrekin batea. Bale, no, bizkarra eta gero garria. Bale, zubia bukatuta, pungo gara, hanka mugitzen. Separatuta, baina garrien parean. Arrasatu ere botatzean, pungo gara, belauna bularra horbiltzen. Arrasatzen, oina bera. Bestalera berdina. Eta hirugarrenan pixka gehiago gortuta zabela bihiak batean. Igo, gerrien paraino, bai, oina. Baratu, belaunen paraino. Berriro, oina. Igotza, eztena egin berdinean. Hiru gehiago. Eta bukatzerakoan, biak bat ere altxatzean mantendu hankak 80 gradu. Bale? Orduan, urrengo aldian,
Jugoera hankak aurrera bultzatzen. Arrasatuta ere botatzean, luzatzen. Baina talbirekin lurrekotu gabe. Arrasatzen maniz flexionatzen. Lehenengo bialitan, bakar hankaban mugituta bestea, gaileri manten. Eta hirugarrenean, pixka gehiago gortuta zaula, biek batera. Arrasatzen flexionatu, berriro berdina. Mantendu burua behian, jolastu pixkatu nekin ere, hanka luzatzen guazenean talbirak usten, eta flexionatzerakoan berriz, punta. Hiru gehiago. Eta bukatzerakoan, mantendu hankak larauta bagarrauta. Hora, txakur pixka burua, eta zaitu gora aliketaren gora ginen aguantatzen, hankak pedaleatzen dugun bitarte. Bizikleta baten gaina gogo gaina bezala. Bat luz, bestea flexionatuta. Bota gazuten aire guztia poliki, eta jun mugitzen. Ezin zuten gehiago, hanka flexionatu burua bera. Lasez pixka gorputza, jonintarra barrezuratzen, errepikatuko iruzpala balita, bai? Berri enpresa denean, errepikatzen dugu, poliki, importantea, garrantzitsua, hanka mugitzea. Mantxo bezala azkarrekin mugituta ez dugu kontrolatuko ez arrasketa, ez da ez hankein movimendura. Eta ez da bezkenekoa. Hale, bukatzerakoan, etxe burua eta lasietu hankak. Jugoera, mantenduko gara, etzan da buruz gora, bai? Jugoera berri pesua mugitzen gora beraka, baina beste modu batean. Atorraz lasai, botatzean eskua gora eraman, eta arnaz hartzen beste ego. Mantendu orden berdina, lehenengo eskuarekin botatzen, baina kasuetan beraka, eta bigarrekin hartzen. Ezkerrekin hasi garen ez urrengoan, azten eskubiarekin. Lehenengo pausuan igotzan jeste, bota hautika. Bigarren berriz, sudurekin hartu. Bigaio. Bezala azkeneko bat. Mantenduko ditugu bizkoa goian. Jarretzen dugu eskokin, kasunetan, irikitzen da izten. Hasi batekin arrasa botatzen, zabaltzen, lurrekutu abeskorekin, sartzen itxi. Ez aldera berdina, eta horrenean, bila batera. Buruaren mugitu nazute, Eskua zabaltzen zoazten, lehenengo bialietan, eskua besoa zabaltzean, mugitu zegazute eskua. Pareatu mugitu zegazute burua, hiru gehiago. Eta eskuarekin gora begira esku aurra edo beraka begira, kanpo aldera ere. Bia batera zabaltzean mantendu begira da zapaira dira, bai? Eskuak apoiatu lurrean, besoak urrutzo moduan, gaztenera hanka mugitzen. Hartu arnaz lasai, gogotatzen, gogotu zabela eta hanka altza bakatu belaren paraino, bai? Arrasotzen bera. Beztalera berdina, eta igorran pixka gehiago gortuta bila batera. Berri berdina. Hiru gehiago. Oina, belaren paraino bakatu, igotzerekin nahikoa. Eta bukatzerakoan, hanka klaro eta magarrautan gutxunen. Urrengo aldian, jomo bera, abdominalak egiten zeiarrak, bai? Esku bat, kontrako belaunera hurbiltzen. Errezegi balin bada, kontrako oinera. Pizarria horuzatuta besoa. Hartu arnaz lasai, botatzen altxe pizka burua eta hurbildu eskua belaun batera. Arrasotzen, urrun eta jetxe burua. Boten gara txandakatzen, 6-8 aldiz, bale? Gogortu pizka sabela, hurbiltzen bazen nenean. Urrutzen berriz, lasaitu. Ez da libarzute, dago nutxunea, bai? Lumbarretan. Vale? Bukatzerakoan, jetxi oinan lurrera,
eskuak beran atzean, urbelu beran agularrera, altxatxua burua eta pultza txiki batekin, alatuko gara egoeraz, bai, jarriko gara momentu batean, eserita, hankak luze, bai? Orduan, eskuak sorbale parean, besoak luze, hartu amazu lasai, botatzen makurtu gura biribil bizkarra eta atzerak gauaz. Arran sartzen berriz, aurreraka. Eta gara bizkarra zuzentzen buru altxatzen. Berriro berdin, lapsoi aldiz. Hasieran pixkat, bizkarra lurre horbiltzeekin nahikoa, baina ez goaz, ez dugu apoiatzen. Vale. Geroz eta urbiago, orduan eta gehiago gogortu barzute sabela. Vale. Azute, hankak besoak apretu lurrean lasai. Eta horre baleak mugara, hankak mugitzen, bai? Irikiz eta iztek, pixkat. Aldugun arte. Arras hartuta gero, botatzen, motegera, irikitzen. Tensio pixkan, nabaritu arte, ingletako zonaldean. Arras hartzen, itx. Bestaldera, berdina. Bale, putera, txandak hartzen. Lausien gutxi gara bera, bai? Orduan urre balean, berriro, mugora, eskuak, sorbalen parean kolokatzen, berriro, arnaz botatzen makurtuko dugura biribiliko dugu bizkarra, baina mugora esku bat irikitzen, arnaz hartzen, izten, txandakatzen, bestaldera berdinean. Bizkarra pixka biribiltzaekin nahikoa, Hore bai, biribiltzak gogortu duzabela lumbarrak bestiko, lausei aldiz. Bale, aurrengoan, jungo gara, gauza bera egiten, baina besoa irikitzen gain alde bereko hankare bai? Hartu arnazela zai, botatzen makurtu burua biribilu bizkarra, iriki besoa eta alde bereko hankare. Arras hartzen, itxi hanka, besoa, biribilu bizkarra zuzen mantendu arte, burua altxare. Gauzai aldiz. Artoraz lasai eta beste lausai aldiz. Mugitu baldin eginda, baina aguantatzen aleketan gora gehien. Gogortu duzabela. Ez zutena gehiago edo nekatzean, itxi lasai. Ez zute jarrain egin berrikan, bale? Bestatera berdina. Garrantzitsua bizkarra pixka biribiltzeekin nahikoa, bai? Bestela urbiegi bali bakazute lurretikan, baliteke denbora gutxio irautea, orduan pixka biribiltzeekin nahikoa. Garrantzitsuna da hori, gogortzea sabela. Bizkarra aldea lumbarrak, gero zonalde horretan minik ez eukitzeko. Ez da bilo, azkenikoa, lausea bizin da, nahikoa. Bukatzerakoan, jetxe eskua lasai, eta jarriko gara lau hanketa, bai? Orduan, eskua sorbalen parean, belone garrien parean, utzi tarte txikatanken artean, eta ondo proiektu oin puntak lurra ingo katua, bai? Katu arrazen lasai, botatzean sartu guro barruaka, biribil bizkarra, eta gogortu zabela, pixka bat. Aurro bildu, aliketa gehien, bizkarra zapaira. Arra sartzen berritatera ikurdi kanporaka, zuzendu bizkarra altxa burua. Kontu sorbalekin, belarretera aurro bildu gabe. Urua pixka taltxatzerekin nahiko eta poliki mugitu. Berriro berdina. Ez bakar exageratzen bizkarra berritzen, baita ipurdiak kanporaka ateratzen ere. Kontu garriakin markatu, aurre atzeraka mugitu gabe, bai? Eta eliketa gutxi mugitzen bere tokitik. Bezka gehiago, irezkoa balita, nahiteakin, nahiko. Aleko gora eskuak, besoak alternatzen. Hartu arraz lasai, botatzean aurrera eman, atxa eskua, igo sorbalen paraino. Arras hartzen, beraka.
Eskua egotzen zuten bakoitzean, gogortu sabela pixkat. Ara sartzen berriz, beraka. Begira lurrera, burua altxagabe. Aurreko pareta loiek, botu nahi bat zenute bezala. Poliki mugitu. Gora eta beraka erritmo berdinean, beste bat gehiago. Vale. Oain. Ariketa honetan ukitu hankak geldirik, behitan, kasu honetan eskuak ez ditugu mugituko. Gora, hankak txandakatzen. Mantendu begira lurren, hartu arnaz lasai, botatzean. Luzatu hanka bat atzera, oina, igota, gerrein paraino. Arnaz hartuta berriz, flexionatzen eta jaizte. Beste nera hori. Bideo, rima lasaitzako presika. Horrekin atzeko pareta ikutu nahi bat zenute bezala. Horrengoan, ongora, azkeneko biek elkartzen. Beti kontrakoa, bai horrek azaltzeko. Hartu nahi lasai, eta presaten botatzen, adibidez ezkerreko eskua aurrera eraman, eta eskuineko hankatzeraka. Agarra sartzen, lurrera. Bestaldera berdina, joten gara txandakatzen. Gogortu pixka zabela, oain pixka beina gore, kontuten ukita, bakarra ekazutela esku bat eta kontrako hanka lurrea. Horrela kontuz, garrantzitsua ere, poliki mugitzea. Hasieran kostatzen bat zitu edo, zalantzen bat balemak azute, zein entara mugitu behar zuten, lehenengo mugitu eskua bat horrega, eta kontrako hanka atzeraka. Lausei aldiz errepikatuta, nahiko ba. Eskua mantendu behian, ongora hanka batekin, adiz eskubikoarekin. Mantenduko dugu hanka hori flexionatuta, Eta, eramango dugu oinan, edo taloia, zagapaira. Arrasa botatzen goraka, arrasa hartzen beraka urbildu belauna, lurrera. Ezin bale mazute aire mantendu, bera eraman. Lausai aldiz. Berdinakin, kasu honetan txandakatu gabe. Botatzen. Mantendu flexionatuta. Eta bukatzerakoan, bera eramanen gabi. Bestaldera berdina. Urbilu aldekita gehien oina dut aloiara. Zapaira eta gero, belona, lurrera urbiltzen gu. Lau alditzen behar zute, orain gontan, bestaldera ere, beste lau, bialde konpaitzatzeko. Jetxi eskuak eta kamera, eta ingoan azken areketan bukatzeko, relajazioa pasa horretik. Hartu arnaz lasai, eta ingoan piramidea. Arnaza botatzen sartu burua baruraka, begira ez zilborrera, altxa belauna, eta hanka luzatzen. Mantendu hor baina momentu batez, eta arnazketa aldatzean, berakagoaz. Hanka flexionatzen, belauna bera eraman, atene iporde kanporaka, besoak saiatu alekita gutxien flexionatzen, luzatzen bizkarra, baita buruaten lepoare. Jarrein gabe, nugu iruzpala balitan. Indarra barraskuratzean, azten gara urrengoarekin, triangulu bat osatzen, eta beste gai ezunkoa. Goian hartu arnaz lasai, eta arnaz botatzean, irikitzen hanka bat, eta arnaz hartzen izten. Beste aldera berdina, hanka gamu ginduan, bestea geldirik, lurrean. Iriki, alik eta gehiara, eseran pixka irikitzeekin nahikoa, urrengo pixka gehiago, lau saializ, Bukatzerakoan, hanka lurrera, hartu arnaz lasai, eta botatzen, pasatzen gara piramidetik, bolitara, Eskuak aurrenatzen, eukitan, zuten bezala. Bizkarra beruluta, burua behiak. Gutera, batez ere, eskumuturrak, sorbalak, lasaitzen. Jarriko gara, etzanda buruz gora. Lasaitzen gorputz osoa.
Nazute hankak luzatu horreraka, besoak atzera, gurutzen moduan, edo eskuak saitzetik hurbil eukita. Bestela, bonita moduan. Barkatu horrekoan zen kontsako egoeran, Nasa, zesurretikan, pulsabela guzten orain bai, aliketa gehien. Mantendu gorpuko zoan aseturik, burutiko inetera. Eskatzenatikan. Oina erte berzela, Mantendu arnasketa gero eta sakona, baina jun sabela puzten belurri gabe. Burua mugitzen, alde batera, bestera, itxibek lasai. Buruaren zutena hasi esku durren, oinak barrunak kanporera mugitzen. Estalderaren. Eskuekin irikita itxi, oinekin puntan tabelenak itxi. Gara poliki motorara setzen eta urpiltzen belon bat bularrera diskuekin eutxita. Aguantatzen dugu 10 segunduz, gutxora bera, berbatzute demora gehiago, ez dago problemik. Ez da gara berdina, tensio pixkat, kasunetan, izterren horreko aldean, bai? Ez batzuten nabaitzen, urbildu konton pixka gehiago bularrera belauna, eta kanpo aldera ere. Biberan, burbilu bularrera, ikebia gantza burua, eta bultza txiki batekin, eseri. Bai? Zabaldu hankak, eskuak ere bizkarra zuzenakin, sudurrek hartuta gero, botatzean, makurtura biribilu bizkarra, konurruntzen eskua. Ingletako zen aldean, tensio pixka nabaritu hartu hor. Hor, jarraitu eskatzen, baina aguantatu. Tensio gehiagin nabetzen bazute, pixkat eskuak. Arras hartzerakoan, eskuak hausatzen burua altxatzen, eta biribiltzen bizkarra zuzen jarri arte. Bi saiakera, bai? Zen gara bain bigarren eki. Zendurrengoan pixka gehiago luzatzen besoak. Mantendu moduen hankak, eta azten gara, eskuak urbiltzen oin batera. Berriro arnasa botatzen biribiltzen bizkarra, eta makurtzen buruan. Txandakatzen. Bai, arnasartzerakoan atxaburua, poliki, eta pun bizkarra zuzentzen ere zen. Zubazate kapazak eskuekin oina ikutzeko ezkezkatu biltzen zazten egin, nabetu zuten pixkat, tensio pixkat bikitan edo esketi behilan. Bale marazuke, kanporaka erakusten, nabarituko zute gehiago bikia. Itxiak lasai, zuzen, flexionatuta edo, hankak gurutzatuta. Eskuak horrek kanporaka, bizkarra zuzen hartu aliketa ere gehiena, eta botatzean makurtura biribil bizkarra luzatu besoak. Zakazuten nahi guztetan askatzen, hautik kanpo horik. Eta txiki bat utzi. Belar eta sorbaren artean, beste mabeio. Bukatzerakoan, urbildu jetxi eta handuzkuak, bale? Handik horre arresketa zuen kabuz. Zaite sorbalekin, beroketa bezala, bire egiten. Horren atzera, bilak banakan, ez dute bezala. Aldatu nora bidez. Sorbala lasaitzen, ez da urbiltzen belarri bat, ondoko sorbale alde bereko eskua, gora, burura. Buruarekin barruraka eta goiko eskuarekin kanporaka. Bai hartu bezala, 5 segunduz, gutxo bera, denbora pasatzean, eskatu eskua lasaitu momentu ez burua, eta bestaldera berdina. Eta baitu bat zute, epualden, tensio pixkara. Nabaritzen, kontaktu, jarrati konturatzen arrasketa,
eta bukatu dugu eskuak goian utzita eta burua makurtuta. Buruarekin atzeraka, tiraka, eskuarekin berriz bultzatzen aurreraka. Bukatzerakoan, eskatu eskuak, altxatu burua, eta honekin nekoa, eskerrik asko eta horrego arte.